Damu da, liburuaren amaiera aldera Maraik Engoitik ordea lotsa eman dit idazteak. Esaten duela ikusita arestean pentsatu duena idazleari buruz. Martinen ordenagailuan eskutuan sartzeak astoramen handia ekarri dio, larritasun bat, bularraren erdien jartzen zaiona zehazki. Pentsatu du antzeko zerbait susmatuko dutela lapurrek kutxa gogor bat irekitzerakoan. Bitxia da, zarrasta da mingar hori berdin nabaritzea ezustean infragantia rapatua izateko arriskurik ez daukanean. Erruarenak hartzen du noski. Martinen ezin zaio burutik pasa alakorik egin dezakeenik. Besteak beste ordenagailua irekitzeko teorikoki gakoitz bat sartu behar delako, baita besteren miatzailetzat ez daukalako. Edo nahentzako melturtea letzatekeen hori. Inoranen jaingura ez izatea lehia, orpegira botatzen dio, besteen ganako interiz fazari dutu zitzeratik ezari. Horregatik, suman arituko zaion beldurrik ez duelako, edesin lekutan usteen ditu hortiak parpenez betetako pitzak bezala, noizean noiz zuzenketak egiteko enprimatzen dituen horriak, eta ziur da, ordenagailu aldakorik, baldin badu programak sartu zizkion informatikoak errutinaz jarri ziorako dela. Izugarri trebea ez dirudien teknikari bestalde, ordenagailua piztu eta gakoa eskatzen duenean, okerra ematen bazaio blokeatu egiten den arren, Juliak uste du gauen atzeman zuen moduan, enter sakatuta sartzeko bidea ematen duela besterik gabe.